erakutsi nahi duguna da, gaur egun Euskal Herrian badaudela alternatibak bai kapitalismoa eta bai estatuak gainditzeko norabidean pausu esanguratsuak emateko. Ba, adibidez, multinazionalak gure etxeetatik botatzea. Bai elikagaia eremuan, bai telefonian, bai energia arloan, eta hori dena erakutsi nahi dugu, era praktiko batean, ez? Antolakuntzaren bitartez eta guztiok ohartzen bagara alternatibak hor daudela eta egin behar dugun bakarra da alternatiba horiek ezagutaraztea eta alternatiba horien alde egitea eta bilakatzea premia politiko bat burujabetasunaren norabidean aukera horiek pues egikaratzea pues hori da zabaldu nahi dugun mezua eta hori izatea tresna bat ez bakarra inondik inora zeren elkarlanean beste eragile eta beste instituzioekin herri mugimenduarekin elkarlan hori funtseskoa da benetako alternatiba sistemiko bat eraikitzeko. Orain dauden alternatibak ahonditzen joango diren inean topatuko dutela argi eta garbi bai estatuk eta bai kapitalismoak esartzen dituzten mugak. Muga horiek gainditzeko modu bakarra dago, da antolakuntza eta desobedientzia, hori argi eta garbi. Eta argi izan borroka egin beharko dugula, borroka ez bakarrik eguneroko tasunean hartzen ditugun erabaki horietan konsumoaren aldetik, baizik eta aurre eginez gaur egun kapitalismoak mantentzen dituzten eragile eta instituzio politiko horiei. Gure ustez, indar metaketak ezinbestekoak izango dira une horiek helduko direnean kapazak izateko, buelta emateko eta lehen aipatu dugun bezala orain emeki eraikitzen ari diren alternatiba horiek pues, guztion artean, herri mugimenduarekin, instituzio politikoekin, sindikatuekin, guztion artean kapazak izatea eta gai izatea alternatiba sistemiko bat sortzeko eta egunez egun eraikitzea hori. Goizean eguerditik egongo da azoka bat. Bertan aukera izango du jendea, pues, bere kontratua argindarrarena edo telefonorena multinazionalak alboratzeko eta alternatiba kooperatiboak eta burujabeak izateko haien etxeetan. Gune horretan ba, egongo dira taloa, gazta, beti ez, bertako produktuak bultzatuz, ere egongo da eskaintza bat umentzako eta gero ja arratsaldean zezen plazan eta Faiako zezen plazan kontzertuak egongo dira bertan joko dute pues, Roten Amairu, Bakanez, Nahiak Nahi, Anita Parker eta Asgar eta gero pues, beste sorpresaren bat egongo da. Yeah.